Gorlizko Foru Etxaldetik abiatuko gara. Egiten duen lana funtsezkoa da Piriniar eta Pottoka arraza autoktonoen etorkizuna eta ondare genetikoa bermatzeko. Albistegian baso egur hezkuntza sarea aurkeztuko dizuegu. Baso eta egur sektoreetako profesionalak prestatzea du helburu. Jakintza tradizionala eta modernoa kombinatuz mahastizaintzaren bilakaera etengabea da. Errespetuzko inausketari buruzko jardunaldiak izango ditugu hizpide. Hermano Sorta lantegian amaituko dugu. Olibondo zura erabiltzen duten artisauak dira. Olibondo zuraren ezaugarriak zeintzuk diren ikusiko dugu. Gorlizeko Foru Abeletxea, Bizkaiko Foru Aldundiko Jasangarritasun eta Ingurune Naturaleko Departamentuaren menpe dago eta funtsezkoa da Euskal Herriko bi arraza aurrera ateratzeko, Pottoka eta Piriniarra. Amaia Antxustegi, Jasangarritasun eta Ingurune Naturaleko diputatuak Abeletxea bisitatu zuenean, Pottokarekin egiten duten lanaren parte bat ikusi genuen. Pottoka galzorian dagoen zaldi arraza da. 2021 batean jaiotako animaliak identifikatu, parasitoak kendu eta lagin biologikoak atera zizkieten haien amatasuna eta aitatasuna egiaztatzeko. Andoni Bilbao arduratzen da Piriniar eta Pottoka arrazak hautatzeaz eta zaintzeaz. Referentzi zentro bat dala, da hemen barnean dauzen animale die las vacas de elite. Ni hori zango neuke. Hau da elite bat. Da elite bat baserritarentzako lan eitzeko. Geuk hemen eitzen dugun lana, espadugu gero baserritarrei pasatzen, ez dugu eze behin. Da gure helburua da, azkenean, gure baserritaren da guaz da bizen jenteaz, haren hobakuntza, ez gurea. Urteluzez lan jarraia eta planifikatua egiteari esker, bi arrazek hobera egin dute Gorlizeko Foru Abeletxean. Abeltzainak hobekuntza honen partaide zuzenak dira eta elkarlanean aritzen dira abeletxearekin. Oso baikorrak izan behar gara. Izan behar dugu baikorrak. Kontuan izan da bakarrik ez gauzela. Gu hau ez dugu eitxe gutzako. Gu hau eitzen dugu gure baserritarentzako, gure ikulintzako, da azkenean beraien hobekuntzarako. Ba ez gauz bakarrik, pentsaizu guaz da bizenak edo hamenko etekinak erabiltzen da benak, sarri, izten duzkue sekor bat, edo izten duzkue saldi bat, gu batzeko, gero beraien eta danontzako helburu gisa dauena hobekuntza hori bermatzeko. Urte hauetako balorazioa oso positiboa bada ere, lanean jarraitzen dute, gehiago hobetu daitekeelako beti. Hobekuntza lortu behar da, orokorrean, gure sektore osoan, dana batera egin behar dugu aurrera. Ez teko zentzuri batek eitxe aurrera bakarrik, ez teko inoberako zentzurik. Euken behar duguna da, gure lanarekin beste batzu be hobatzea. Lortuko da helburu hori, ez dakit, beti ongo da, eskilea bezala, lehengo eskaloian dauena bat, da beste bat egongo da tontorren edo gorau. Hori da, azkenean da piramidantzeko bat, da horan egongo gara. Helburua, hobatzea, bai. Betiko egongo da egunen baten, hobakuntza hori amatxuten dana, ez dut uste. Hau Piriniar talde handi bat da, abeletxeko hoberena. Belaunaldi berri bakoitzak aurrekoa gainditzen du. Gorliz Euskadiko Piriniar abereen erreferentziazko zentroa da. Oindeko zenak honek die urteko bigantzak, oin ernaltzeko dauz. Nire ustez oin guri ikulien edo esplotazioan dauzen animali honenak beraie die. Justo tokain da beraien amak izan ditzako honenak, da oin gabizen hobekuntzagaz, uste dut, inoiz ez dugu leuki alako loteik. 14 animali dauz, da benetan ikusgarriz die. Oin datoz desarrollo batekin da itxura batekin, sekulan ez dugu leuki. Piriniar arraza ez dago desagertzeko arriskuan. Hori delata, hautaketa programak aplikatzen dira.
Gu ikulu bat gara, ez edozein ikulu. Gure ikulu da, referentzi zentroa, esan dugulez, da bizitzarako ezaugarria mantendu behar duen ikulu bat. Urteten diren animalea banatu behar dugu elkartean mailan, ezta. Hori zelan egiten dugu, arrak joaten die, onena joaten die, Zabaizara. Zabaizako zentro testajera. Handik onenak edo balioten dauna, eroaten da hasirako, eta hasitxarako eroten da aberekinera. Emeak, egiten dugu zamen, da emeak ez dauz obatzeko gure rebainoa. Da gu obatzen duguna, gure burua da 50 inguru txale eukitzea urtero, ikusten badu asko gongo dela, urte hortan edo urrengo urtean egiten duguna da enkante bat. Eta enkante horren arabera egiten dugu gure animaliak kopuru hori bajatu. 2021 izandako erditzeetatik zekor honenekin geratu ziren Gorlizen. Haietako 3 ezin hobeak Nafarroako Zabaizako arren testatze zentrora eraman dituzte eta litekeena da baten batek aberekin intseminazio zentroan amaitzea. Balio handiko beste 9 zekor herri mendietara eramango dituzte Piriniar hazienda osoa oroar hobetzeko. Hemen, oin dauzena die, 9 txalzekor. Hemen falta die, 3, 12 arte, 3 joan die Zabaizara. Hone 9 die, Bizkaia Araba eta Gipuzkoarako baso komunaletan ibiltzeko. Hone joango die, ikulu batzutara, etekinen kontrolatzen da, kontrol de rendimiento esaten dana. Izene, hone die, uste dute, aurten ondien onenak, ezta? 3 faltea, honen joan die Zabaizara eta urrengoak hemen dauz. Balio ez da bene izen, joan die Gizentzera. Danak ez da balizo, dana ez da balizo haitzentzako. Pottoka talde hau azaroan identifikatu zuten berbera da. Programa mota bi dauz. Bada mantentze programa bat. Konservazio edo mantentze programa da, bestea da aukeraketa programa bat. Desbardina die, zeharo desbardinak. Zure helburu mantentze bada, ezin dozuna de odoletan sartu. Konsanguinidade ezin dozuki, edo albadozu ezin dozu gehitxu, dauena. Horretako zure helburua da, beti aniztasun hori mantentzea. Aukeraketa programa baten, edo selekzio programa baten, helburua da kontraskoa. Gure dozuna da, izen populazio asko handiz jabe da, populazio txikiekin ezin daen, da populazio asko handiz jabe da, da zu gure dozuna da hori batzeko aniztasun hori galdu, da berez galdu egiten dozu. Esteko ondorio handirik, ze azizara populazio handi batekin, da ez da problema handirik egoten ondo egiten badozu lana. Piriniarrarekin ez bezala, Pottokekin egiten den lana ezberdina da. Azken 4 urteotan, Pottoken errolda 120 handitu bada ere, oraindik galtzeko arriskuan dago. Horregatik, programak ez dira hautespenekoak, kontserbaziokoak baizik. Piriniar ganadua haragitarako beste behi arraza batzuekin lehiatzen da. Pottokak berriz, irteera komertzial zaila du, esan nahi duenagatik eutsi behar zaion arren. Indartzen ari den irteera bat zaldi klubei lotuta dago. Iurretako Arialdegi landetxean, San Marko auzoan, Arialde Kirol Kluba dago. Gaur, 4 gazte arituko dira Arialdeko pottoka batzuekin. Pista estalian berotze ariketak egin bitartean, Aldara klubeko zuzendari eta irakasleak argibideak ematen dizkie. Arialde zentroa orain dela 2 urte sortu egin zen, eta nahi duguna da zaldiekin ez bakarrik aisialdia, kirola praktikatzea eta lehiaketan parte hartzea. Arialde zentroan potxokak erabiltzen ditugu kirolarako. Uste dugu arraza hau balio duela lehiaketak egiteko. Orain, aurten, potxokak erabiltzen ditugu konkurtsoak egiteko Espainia mailan eta lurraldearen mailan, hemen Euskal Herrian. Eta guk uste dugu oso aproposak direla
kirola praktikatzeko. Euskal poniak oso ezaugarri onak ditu zaldi kirolerako, eta gainera oso lagunkoia eta hotzana da aurrekin. Hemen, trostan eta arrapaladan ikus ditzakegu. Potxokaren karakterra oso ona da umeen artean egoteko. Guk erabiltzen ditugu ume txikitsuekin, hasi berriak diesenerekin, mendira irterak egiteko eta lehen esan dudan bezala lehiaketak egiteko. Oso aproposak dira kirola praktikatzeko. Pollokak prestatu ondoren, zaldizkoek erakustaldi txiki bat egin dute, pollokak jauzirako dituen gaitasunak ikus ditzagon. Piriniar Behi Hazienda eta Polloka Gorlizeko Foru Abeletxeak lantzen dituen hemengo bi arraza dira. Kasu batean, hautaketa lantzen dute, eta bestean, kontserbazioa. Baso egur hezkuntza sareak ezagutza sare bat jarri du martxan, baso eta egur sektoreari topaleku bat eskaintzeko. Ekimenak prestakuntzan aritzen direnen eta sektoreko eragileen arteko aliantza egonkorrak monitorizatu eta prestatzea du helburu. Baskegurrek eta Hazik gidatu dute baso egur hezkuntza sarea proiektuaren sorrera, eta bi kolaboratzaile nagusi izan dituzte. Garapen, jasangarritasun eta ingurumen saila eta landa garapenerako Europako nekazaritza funtsa. Baso egur hezkuntza sareak Finlandiako adituen laguntza ere izan du, eta funtsezko tresna izan daiteke lehen mailako profesionalak erakartzeko, eta Euskadiko baso eta egur sektorearen lehiakortasuna etorkizunean ziurtatzeko. Abra, Arabako Errioxako upategien elkarteak antolatuta, otsailaren 22 eta 23an mahatxondoak inausteko jardunaldi batzuk antolatu zituzten Arabako Errioxan. Julio Prieto, nekazaritzan eta mahastizaintzan aditu ospetsuak, errespetuzko inausketa aurkeztu zuen Abrako prestakuntza gelan. Kontzeptu berri honek landareari eta izerdiaren fluxuari sortzaien errespetua azpimarratzen du. Gidatze libreko sistema bati esker, landareak 3 dimentsiotan eta espazio mugari gabe ahaz daitezke. 2 orduko informazio teorikoaren ondoren, mahastizainek eta Julio Prietok kanpoan jarraitu zuten saio praktikoekin. Lehen eguna, Elbillarren, Maixulan upategiaren lursail batean, eta bigarrena, Guardian, Laukote upategiaren beste lursail batean. Lehena, edontzi moduan inausita zegoen, bigarrena aldiz, besora landuta. 14 upategik hartu zuten parte ikastaroan, Juliorekin etengabe aritu ziren eta aktiboki hartu zuten parte. Abrak bere bazkidei eskaintzen dizkien zerbitzu ugarien artean, prestakuntzak leku berezia du. Prestakuntza funtsezkoa baita, hain sektore lehiakor batean liderrak izateko. La formación en viticultura. Mahastizaintzari buruzko prestakuntza funtsezkoa da gure sektorerako. Etengabeko prestakuntza behar dugu, gure beharretara eta gure eskualdera egokitua. Errespetuzko mahastizaintza praktikatzeko aukera emango digu eta. Hori da gure ardoak kalitate handikoak izaten jarraitzeko bide bakarra. De altísima calidad. Inausketa da ziurrenik mahastiko laborerik garrantzitsuena, eta horregatik eman die Abrak hainbesteko garrantzia errespetuzko inausketa jardunaldiei. Abra organizado 2 días de jornada de poda. Abrak bieguneko jardunaldia antolatu du errespetuzko inausketari buruz. Sektorerako inausketa funtsezkoa da. Lan garrantzitsuenetako bat da. Guk kalitate handiko mahatsa lortzeko lantzen baitugu mahastia. Eta mahastizain orok dakien bezala, urteko lanik zailena eta delikatuena da.
Bi premisa ditugu, zer lortu nahi dugun eta nola lortuko dugun. Gainera, kontuan izan behar da inausketa beharrezkoa dela gure mahastiak zaintzeko. Cómo se hace y cómo podemos hacerla es fundamental. Goiz eguzkitsu baina hotza aurrera zijoan, eta atsedenalditxo batean Julio gurekin elkartu zen. Lehenengo kontua zen jakitea zer den zehazki errespetuzko inausketa. La poda de respeto es recuperar aquellas prácticas. Errespetuzko praktikak berreskuratzean datza kontua. Horretan datza errespetuzko inausketa. Errespetuzko egurra uztean, izerdiaren fluxua ondo orientatzean eta landarea kolapsatzea eragoztean. Landarea modu naturalean eta errespetuz garatu dadin nahi dugu. Racional y respetuosa. Julio azaldu zigunez, inausketa txar bat garesti ordaintzen da. Handuien emaitza eta bizitza luzera behar bezala egindako inausketa baten araberakoak dira. Landarea egoki inausizkero, landarearen bizitza luzatuko dugu. Bere eunek denboran gehiago irango baitute. Mahasti zaintza modernoaren arazo nagusietako bat hori da. Urte gutxira, landarea kolapsatu egiten dela. Hau da, 13 eta 30 urte bitartean, mahastia ondatuta dago. Zure mahastiak 50 edo 60 urte irautea lortzen baduzu, askoz errentagarritasun handiagoa lortuko duzu. Nekazari eta mahasti zain gisa errentagarriak izaten jarraitu nahi dugu. Hori da helburua. Errespetuzko inausketa aplikatzearen emaitzak berehala ikusten dira. Ez da urteetan itxaron behar horren ondorioak egiaztatzeko. El efecto es desde el primer año. Lehenengo urtean bertan nabaritzen dira emaitzak. Mahasti landatu berri batean teknika hori aplikatu beharko genuke hasieratik bertatik. Mahasti batean errespetuzko inausketa alde batera uzten badugu, hor arazoak sortuko dira. Hau da, inausketa sistema berregin beharko dugu. Baina 3. edo 4. inausketan bertan hasiko gara lehen emaitzak ikusten. Ehun berriak sortuko dira. Mahasti degradatuetan ere erabil ditzakegu beste zenbait teknika. Landarearen ekoizkortasuna berreskuratzeko eta berriro izan daitezen emankorrak. Inausketa desberdina da eremu bakoitzean, klimaren, lurzoruaren, barietateen eta bakoitzaren gustuaren arabera. Gainera, errespetuzko inausketa non nahi erabil daiteke. Izerdiaren fluxua bideratzeko sistemetan askotan erabili dira honelako inausketak. Teknika horietako asko, 18. eta 19. mendeetako eskuliburu askotan deskribatuta zeuden, baita eskuliburu zarragoetan ere, eta edozein sistematara egokitu daitezke. Mendeak daramatzagu inausten eta ikertzen adituen eskutik. Baina beti dago tarterik hobetzeko. Inausketan hobekuntza asko egin dira. Behar bada 30 edo 40 urtez metatu genuen ezagutza galdu dugu. Industrializazioaren ondorioz, beharrezkoa izan da mekanizaziora egokitutako inausketa bat erabiltzea. Beraz, praktika batzuk ahaztu eta orain berriro ikasi behar ditugu. Praktika txar horiek akats asko egitera eraman gaituztelako azken urteetan. Oraindik asko dago hobetzeko. Eta hori mahasti modernoetan ikusten ari gara. Ekoizpena eta bizitza luzera nabarmen ari da jaisten mahasti guztietan. Hori ezin du sektoriak onartu, errentagarritasuna asko jaisten data. Parte hartzaileek azalpenak jaso zituzten eta errespetuzko inausketari buruz ikasitakoa aplikatuko dute euren lursailetan. Hala adierazi zuten Abrako lehendakariak eta lehendakari ordeak. Oso egun politak izan dira, asko ikasi dugu. Erreza izan da berarekin ikastea gainera, eta gainera ikusi dugu orain arte egiten genuena beti etzela ondo, ez genuela egiten ondo, eta orain praktikan jarriko dugu seguro.
Jardunaldi hauek balioetsi behar dira teknikak aurrera doazelako, baita ikerketak ere. Eta jardunaldi hauek gure mahastiak hobeto ulertzen laguntzen digute. Gauza bat argi dago. Teknika hauek praktikan jarriko ditugu gure mahastietan. Inausketa mahastiko lehenengo lana da, baita garrantzitsuena ere. Arabako Errioxako mahastizainek tresna berri bat dute orain, Arabako eskualde hau bereizten duten ardoen kalitatea are gehiago hobetzeko. Hermano Sorta lantegia Kaskanten dago, Nafarroan, eta olibondoaren zura lantzen dute. Olibondoaren zura lantzen duten artisau bakanetakoak dira. Enpresa gaur egun planteatuta dagoen bezala, Jesusek eta Enrique Hortak sortu zuten 1983an. Erakustokian eta dendan ikusten denez, produktu eta tresna ugari eskaintzen dituzte sukalderako, upategietarako, txokoetarako, landetxeetarako, jatetxeetarako eta jakina, etxe partikularretarako. Espel zurarekin ere lan egiten duten arren, olibondo zurak ia lantegiko jardueraren 100% hartzen du. Olibondo egurra ederrenetako bat da bere marrazki eta kolore barietateagatik. Beraz, lantegiak oso lan esklusiboak sortzen ditu. Garaikurrak eta dekorazioko beste elementu batzuk ere egiten ditu neurri txikiagoak bada ere. 10 pertsonari ematen diete lana, gehienak familiakoak eta Naparbideko kideak dira. Naparbide tokiko produktuen aldeko elkartea da, elikagaigintzako 22 ordezkarik eta 16 artisauk osatuta. Jesusek eta Enrikek olibondo zura lantzen jardun dute beti eta aitaren ogibidearen lekukoa hartu dute. Moldeak egiteko makina zaharronek saltokian erakusgai dagoenak familiako tradizio baten fede ematen du. Mira, esta máquina, yo la andadura mía de la artesanía... 16 urte nituenean hasi nintzen artisautzan. Eta dagoeneko 52 edo 53 urte daramatzat lanbidean. Ibilbide luzea dut zurezko artisautzan. Adibidez, antzina makina honetan egiten genituen txantiloi guztiak. Gero ikusiko dugu artisautza prozesua. Txantiloiak hemen egiten genituen, ebakitzen genituen. Ikusten duzuenez, balestak zurezkoak ziren, ez zegoen burdin askorik, oso makina zaharra da. No existía ni el hierro, es muy antigua esta máquina. Gaur entsalada ontzi bat egiteko urratsak ikusiko ditugu. Enrikek aurreko lanen hondakinak hartu ditu. Egurrik handienak berokuntzarako erabiltzen dira eta zerrautsak etxaldeetarako, bai eta ongarrietarako ere, ekonomia zirkularraren aldeko apustu garbia. Ondoren, olibondo enborrak bildu eta lantegira eramaten ditu elaborazio prozesuari ekiteko. Urtebetez gutxienez lehortzen egondako egurrak dira. Lehen urratsa, fabrikatu nahi duten piezaren moldeak zerran jartzea da, blokea dimentsioen arabera mozteko, ahalik eta egur gutxien alferrik galtzea da horren helburua. Artisauaren lana ohola neurrira prestatzen hasten da. Hortik atera nahi ditugun kaikuak edo entsalada ontziak egiteko. Taulak prestatuz hasiko dugu prozesua. Los tablones. Enrikek taularen blokea egituratu behar du, jarraian forma emango baitiote. Moldeak eta arkatzak funtsezko tresnak dira zerrarekin lan egiteko. Soberan geratzen diren zatiak lan txikiagoetan erabiliko dira. Este taco... Tako hau, pieza txikiago bat egiteko aprobetxatuko dugu. Oso zati ona baita. Está muy sano también, como estáis viendo.
Olibondoak, kolorea eta marrazkiak ez ezik, badu beste ezaugarri bat. Ez du pororik. La madera de olivo es Olibondo zura sukaldeko tresnak egiteko egurrik onena da. Ez baitu pororik. Eta dagoen egurrik onena da betidanik. Horregatik saltzen dira hainongi etxe guztietako sukaldeetarako. Y en todas las tiendas de España. Entsalada ontziaren lana aurrera doa eta oinarrizko forma hartuz doa lana findu aurretik. Ya la tenemos. Badugu zura erabat garbi eta osasuntsu. Lau aldeak saneatuta daude. Orain, moztu egingo dut. Hori beste makina batean egingo dut. La otra máquina. Zerrarik finenak hobeto utziko dio entsalada ontzia moldeatzen. Jesusek kanpoko forma emango dio. Arkatz batez lodiera markatu du Enrikek tornuan ustu baino lehen. Ahora está marcado ya. Entsalada ontzia izango dena markatuta daukagu, eta hurrengo urratsarekin hasiko gara. Ustuketarekin. Anaiak egingo du. Minutu gutxitan entsalada ontzia ustuta dago. Berriz ere zerran, geruzak kentzen dituzte piezak behin betiko forma hartu arte. Orain entsalada ontzi bada eta erremate txiki baina garrantzitsuak baino etzaizkio falta. Orain entsalada ontziari bizia emango diot. Hau da, forma emango diot. Ikusten duzu prozesu osoa eskuz egindakoa dela. Bezero batzuek nahiago dituzte ertz lauak, beste batzuek berriz ertz biribilak edo zapalak. Azken kasuan, fresna batean ematen diote forma entsalada ontziaren ertza leunduz. Rakelek, Jesusen alabak, entsalada ontzia soplete batekin erretzen du. Prozesu horri esker, egurraren ezetasun urria lehor daiteke eta horrela, ezin izango da pitzatu. Lixatzea baino ez da falta. Como habéis visto, Raquel... Ikusi duzuenez, Rakelek pieza erredu geratzen zaion ezetasuna kentzeko. Izan ere, 90% lehorra dagoen arren, beti geratzen da kendu beharreko ezetasun pixka bat. Eta horretarako sopletea erabiltzen dugu. Orain, Davidi pasako diot lixatu dezan. Lijarla. David ere horta familiako kidea da. Entsalada ontzia lixatu behar du erredura beltza kentzeko eta pieza leuntzeko. Gero, oliba virginia extra erabiliz, eskualdi bat eman, lehortzen utzi eta pieza dendan erakusteko prest egongo da. Olibondo zurez egindako produktuak azoketan eta dendan bertan merkaturatzen dituzte. Luis eta Enrique, Gloria eta Pili, eta Raquel, Isabel eta Sonia alabak enpresa familiar honetako lantaldeko kideak dira. Enpresaren etorkizuna ziurtatuta dago, Raquelek, Isabelek eta Soniak lanbideaz gozatzen dutelako.